oso harronago EH Bildu Urduñan sortu duen taldearekin. Oso talde indartsua da, potentea, perfil ezberdinak ditugu. Eta bueno, aipatzekoa da talde euskalduna garela. Horrek aukera emango digu bai barrura begira, bai kanpora begira, udalgintza euskaraz egiteko, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzeko eta euskararen normalizazioari begira urrats gehiago emateko. Guretzat euskara eta berdintasuna gai transbertsalak dira eta udaleko arlo guztietan txertatuko dugu ikuspegi hori. Urduñarren mesederako.